Bueno, lehenik eta behin Euskaltzaindiari eskerrak eman, Bizkaiko psikologoen elkargo ofizialetik, eta behin izenean eskertzea hemen egotearren. Esatea bakarrik gure ekarpena apala izango dela. Gu, batez be, aurkeztuko dituen ekintza guzti hauek, zuzendaritza batzorde berri batetik datorrelako, da pasan abendutik gaudelako bakarrik elkarguan. Así que, gure ekarpena jakinda zuen apala izango dela, 1.000 eta dena den, honekin pasa dezaket. Gure helburua, batez be, saiatzen ari garena, bada, gure helburua, psikologoen prestakuntza eta jardueran euskara erabiltzeko, euskaran erabilera bultzatzeko, zein sustatzeko ekintza burutzea dela. Alde batetik hori, eta bestaldetik Bizkaiko psikologoen elkargo ofizialaren kideen artean euskaraz lan egiten dutenei zuzendutako nahor eta jarduerak proposatzea eta eskaintzea. Horiek izan lirateke biak. Hau behin esan da, apostua izan da, zuzendaritza batzorde berriaren apostua izan da, eta hildo estrategiko eta konpromisoetako bat sartu ginenetik, hasieratik. Eta, honetarako lantalde txiki bat sortu gendun, bez pertsonaz osatuta, da oin arte egin duguna, psikologoen elkargo ofizialan hobetzari buruzko galdetegi bat egin genien, da horren barne euskarari buruzko zenbait galdera sartu genituen. Jaiteko zein zan, gauza da, aurreko zuzendaritza batzordea oin dela 25 urte zeramatzala elkargoan, da ia guzti zardalduna ziela eskaintzen dugun genuna, ez zela SRSL bidun, ez da gure webgunea, ez da gure dokumentuak, eta gure apostua eta saiakera izango dela, eta horren arira, bi galdetegi egin genituen, alde batetik hori, elkargoa hobetzari buruzko galdetegi hori, eta bestaldetik, Udako Euskal Unibertsitatearekin hitzarmen bat sinatuta dakugulako, galdetegi bat egin genien bi iten berezi bakarrik euskararen interesa edo azalduz esaten gure elkargokideek. Batzorde eta lantalde berrien bateko mezua bialdu genien, eta euskarari buruzko lantaldea sortu genuela, eta lantalde horretan gehitzeko aukera eman genien. Esan behar dugu, 2005 pertsonetatik, bakarrik 5 pertsona eskaini zirela euskararen kontuan aktiboki lan egiteko. Gero batzar tekniko bare bat izan ditugu, guzti hau antolatzeko. Hau da bihar antolatu dugun ekitaldia. Egia esan, ekonomisten elkargoan antolatu duzuela, horten lehenengoa, hau hirugarrena dela, baina gu praktikan aktiboki lanare garen lehenengo urtea dela. Da bihar gauza ezberdin askoi buruz hitzengo dugu, Eibarren egun guztia, da hemen ere deialdia luzatzea, ez dakit posiblean hor. Bakarrik ikusi dezazuen, bihar landuko ditugun gauzen artean, euskararen erabilera eskidetzailea landuko dugula, alde batetik, ebaluazio tresnak euskarara egokitzeko ekintzak martxan jarriko nekito genituzkela, alde batetik euskaran umeekin eta gazteokin bereziki lan egiteko oraindik ditugulako behar berezi batzu ditugulako, eta ezin ditugulako zenbait produktu edo zerbitzu eskaini. Da bestetik psikologo euskaldunen sarea sortzeko bilera bat edukiko dugula bihar. Hori behin esan da, luzapena hemen ditzabetan guztioi, interesa edukiko balu norbaitek, bihar etorri dezala. Da gero bueltatzen, ez dakiz zein egin, da, beste ekintzen artean, gure jarduera hildoak 4 multzotan banatzen dira. Alde batetik, euskararen sustapena elkargokidei, euskararen sustapena elkargokidei arreta emateko zerbitzuan, alde batetik, bestaldetik baliabide eta zerbitzuak hori oraindik zerbitzu zorroaren diseinuan sartu beharrekoak direla, hori ere humiltasun esan behar dugu,
ezagutzalaraztea dela 3. lan ildoa, eta 4. sareko lana sustatzea. Eta bereziki 4 hauek azalduko ditu eta gero adibide bat jarriko dut. Euskararen sustapen elkargokideen artean emateko zerbitzuan, proposatu ditugun edo martxan jarri nahiko genituzken ekintzak hauek dira, elkargokideekin, administrazioarekin eta herri erakundeekin egindako komunikazioan testu guztiak elebidunak izatea, txosten eredua, gutunak, komunikatuak eta guztiak haiekin harremanetan jartzeko guztiak elebidunak izatea, bestaldetik elkargo barruko dokumentu eta protokolo guztien itzulpena egineko genukela, eta horretan gabiltza, elkargokideak euskalduntzeko prozesuaren sustapena hitzonak dira, gauza da, planean sartuta daukagula, da ikusi beharko genuke, datozen jardunalditan, baia posible da, tortea eta guztia martxan jarri dugula esatia, baino. Momentu zau da. Borbelaguna proposatu nahi ditugu, psikologiaren arloan, gure elkargokideek mintzatu daitezen, euskara teknikoari buruzko tailerrak sortu, eskakizuna da holako da, gure profesional prestatu behar ditugulako, da online baliabideak, hiztegiak, zalentzei buruzko foroak eta bar ere gure webgunean eskainiko genituzkela. Baliabide eta zerbitzuen baliabide eta zerbitzuei dagokionez, esandakoa, oraindik zerbitzu zorran sartu beharrekoa, euskarazko materialen baliabide banku bat sortu nahi dugu, irakurketa, ikerkuntza eta batez ere esku hartze psikologikoan treba daitezen gure profesionalak, euskaraz ebaluatzeko eta esku hartzeko baliabide eta tresnen mailagurako sistema, sistema bat eskaini, psikologiari buruzko euskarazko webgunean inguruko baliabideen bilketa, liburutegi digitala egitea gustatuko litzaigukela, psikologo gisa euskaraz lan egiteko eta esku hartzeko baliabide mapa prestatzeko asmoa daukagula, behar izanen azterketa psikologiak esku hartzen duen eremunetan egin edugula, hezkuntza ume eta gazteen klinika eta gizarte zerbitzuetan bereziki. Profesionalen arteko topaketa bat, bilare Eibarren egingo dugun topaketa hori, Udako Euskal Unibertsitatearekin elkarlanerako, gai honetan bereziki elkarlanerako hitzarmen bat sinatu dugula, elkargokidei laguntzeko edo proiektua garatzeko baliabide publikoak eta diru laguntzak identifikatu eta eskuratu nahiko genituzkela. Eta, honen arira, azkenean, oin azalduko adibide bat. Hirugarren lan ildoa ezagutza heldarazteko, ikerketak eta azterketak sustatzea nahi ditugula, tresnak egokitzea baliozkotasuna matxea ikustea zelan egin dezakegun, euskarazko argitalapenak sustatu, euskarazko ikerketa argitalapen eta doktore tesiak aurkezteko egun bat antolatu, unibertsitateen eskutik eta sareko lana sustatzeko, hemen zaudeten eta lagundu dezakezuen herri erakunde eta profesional guztiak identifikatzea, Euskal Autonomia Erkidegoko psikologoen elkargoekin elkarlana sustatzea eta elkarrekin lan egitea, gu Bizkaia mailan gaude bakarrik, handiena gara, baino Araba eta Gipuzkoako elkargoekin gai hauetan elkarlana sustatzea nahiko genuke, alaginak biltzeko eta bar. Da unibertsitate eta ezagutza zentruen, UNED, Euskal Herriko Unibertsitatea, Deustuko Unibertsitatea, baliabide guztia bateratzea euskararen arloan. Koordinazioa berritze egunekin, Osakidetzakin, da Bizkaiko Foru Aldundiarekin ia sinergiak zelan bilatu ditzakegun, beharra esan bereziak dituzten edo ahulesian dauden eta lan egiten dugun gure kolektiboekin zuzendutako materialak eta beharra izan espezifikoak identifikatzeko. Hori da, planan da. Hemen, adibide moduen, bakarra hau da, erakunde bat, lanbide elkargo profesional guztiak bateratzen dituen elkargo bat dago Bizkaian da, guaiei behin prosperosatu genien elkarlana sustatzeko eta hemen agertzen diren zenbait ekintza martxan jartzeko asmoz,
Euskararen normalizaziorako gaur egun Foru Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak dituzten laguntzak aprobetxatuz, guri gustatuko litzaiguke langile kopuruaz gain, gaur egun eskaintza dituzten gu bakarrik izanez, estrukturan bakarrik 6 pertsona gara, baina gure inpaktua 2005 pertsonetara heltzen da eta erakundetara. Eta hori erizpide horiek ez dira kontutan edukitzen diru laguntzetan. Da, imagina ezazue gu elkargo guztion artean elkartuko bagina da zein izango litzaten gu eduki genezaken inpaktua. Da, guri gustatuko litzaioke, hemen zaudeten, asko zaudeten hemen Eluiar arte, Saize, hemen guztio, zaudete, baia zelan guztion esfortzuak elkartu, zian zelan lortu genezaken, inpaktu hori, gaitzea datu, multiplikatzea datu. Da, printzipioz, hori eskin ezakeguna da kontatu nahi genukena, da eskarrik asko zuen arretagatik, da zertako mendakazuen ere mila. Eskarrik asko.